Ba, beti bezala, gure programan zarean zehar iruneunta berroita iru honetan berriekin hasiko gara eta berriak komentatzeko, ba, hemen daukagu gure analista nagusia. Azken urteetan analista edo horrelakoak esatea ez du faman dirik ematen, baina bueno, egia da, aztertzen duela Borja teknologiaren berriak eta horretarako deitzen diogu. Eta hemen dago, Borja Arbosa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Iñigo. Kuriositate bezala, bai. Esan duzun bezala, analista edo iruzkintzen ditut berriak, bai. Baina ez naiz aditu edo jakituna, ez beste berrietan bezala esaten duten bezala, el experto. Aditua ez naiz, bakarrik iruzkintzen ditut, baina nire iritziak, nire iritzia bakarri dira, eta ez naiz eserrez aditua. Bueno, ba, hor utzi du abisua, Borja ez da esertan aditua, hori esan da bere iritziak emango ditu, nire iritziekin batera, nola ez. Ze daukagu gaurko, ze komentatuko dugu, nondik hasiko gara? Ba, hasiko gara streaming plataforma bati buruz hitz egiten, Iñigo. Zein plataformak gaur egun dauzkazu zure telebistan? Nire telebistan asko, baina nik ordaintzen ditudanak. Bueno, suskripzioa jarrita. Ordaintzen, gutxienez. Batzuk claro. Dira suskripzio ordaintzen eta beste batzuk dauzkate es que, doaineko aukerak, baina. Menu guztia aurkeztuko dizu. Venga. Netflix nire mutigoak ordaintzen du. Aha. Amazon Prime zuk ordaintzen duzu. Bai. HBO Max nire mutiak ere. Dazon nik ordaintzen dut. Eta, bueno, YouTube Premium izan nuen hilabete bat. Eta listo. Disney Plus hau. Eta Disney Plus hasta. Nirea da, hori egia da. Orduan, lau horiek, Netflix, HBO, uh-huh. Bost, Netflix, HBO, Amazon, Disney Plus eta Amazon. Oso ondo. Ba, jakin dezazun, Netflixen jarraitu nahi baduzu gutxiago ordaintzen, Netflix iragarkiak dituen oinarrizko plan bat aurkeztu duela, hilean 5,49 euro ordainduta. Badakit, eta gainera nik datuak emango dizkizute, esan bezala, arpidetza plan bat iragarri du, hilean 5 euro tarde. Ordainduta, bere katalogo pelikulak eta seriak aurkeste ikusteko aukera ematen duena, streaming plataforma, baina iragarkiak erakustearen truke. Plan berri hau aurkeztuko da azaroaren 10ean, ez bakarrik Espainian, baita ere Alemanian, Australian, Brasilien, Kanadan, Estatu Batuetan, Frantzian, Italian edo Erresuma Batuan, besteak beste. Eta beste datuen artean, Netflix zehaztu du Netflixetik zehaztu dute plan honetan erabiltzaileek batez beste 4-5 minutuko iragarkiak ikusiko dituztela. Zenbat esaten du Espainiako legeak jarri aldutela gehien? Uste direla 12. 12 minutu orduro, ez? Bai, 12 minutu orduro. Kasu batzutan, memeak eta txistak egiten dira Antena 3-ekin adibidez. Bai. Esan ez, iragarki asko dituztela. Kasu batzutan, telebista kateek egiten dutena izaten da promedio. Bloke horiek batzea, hau da, ordu natural baten 13 gehi 13 gastatzen dituzte. Ordu natural baten 12 minutuak justu orduaren azken partean jartzea eta aurrengo orduaren 12 minutuak lehenengo partean jartzea, eta hor erdian 3 minutu eduki jartzen dituzte. Orduan horrekin trampak egiten zuten. Egia da, ikusentzunezko legea aldatu dela, eta uste ja ez direla horrela kontatzen, ez dela ordu naturala, baizik eta edozein hirurogei minututan ezin direla ez dakit zenbat minutu baino gehiago jarri. Bai, kontaketa sistema desberdin bat eta nola neurtu gauza hauek. Bai, basikoki. Bueno, ze da kontua Netflixekin? Ba, Netflix jadanik zenbat 6-7 urte daramatza Espainian indarrean, eta etorri zireneak, lehenak izan ziren, hori izan behar da, es decir, Netflix Espainian agertu zen momentuan, ez zegoen Disney Plus, ez zegoen HBO, Prime Video hortikoa zegoen, baina esen asko ezagutzen, besterik beste, hau da, zein zen Netflix hartzeko lehenengo plana?
familia plana. Hau da, zuk lortzen zituzten bi, iru, lau, bos akontu batean sartu. Hau da, partekatzen zenuen akontua zure lagun, kide, familiarekin, batzutan, ba, familia zen, baina beste batzutan ez, eta ordainketa hor sakabanatzen zenuen. Baina, horren dela 6-7 bete kontatu genuen nola, Netflix ikusi du modelo hori beraientzat ez dela jasangarria. Hau da, diru nahiko ez du ematen, beraiek noski azkenengo urteetan diru sarrera ez hainbeste ez dute lortu, diru inbertzio egiten diren moduan. Hau da, zenbat serie, zenbat pelikula, zenbat dolar eta dolar eta dolar eta dolar sartzena ari dira, edo euro, be, bai, depende, produkzioak lortzeko, batzuk onak eta beste batzu agian jendea ja pizka bat negatuta dagoela, bai, ekoizpen batzuetaz, bai. Ondo esan duzu, Espainiara heldu ziren gure urte maitatuenean, zein da? 2015. Bai, 2015. Hori da. Eta bueno, momentu horretatik ona hori esan da, Netflixen arazoa bere ekoizpen originalen kalitatea geroz eta gutxiago dela, orokorrean badauz eduki oso onak, baina egia da gauza batzuk pizka errepikatzen direla, eta eredu bat jarri dezaket, Elite bere momentuan Espainian agertu zenean azkenean erabentzako serie bat da, baina bueno, kalitate ona zeukan seria bazen, arazoa izan da formatu berdina beste hiru herrialdeetan egin dutela. Bai. Orduan ja eta ja uste dut 8 denboraldi edo horrelako zerbait eramaten dute. Orduan bei hori esne gehiago ateratzea nahiko kompleksua da. Bai, guztio gogoratzen dugu nola, bai, esan duzu Elite, baina baita ere Narcos, baita ere La Casa de Papel, hau da, hainbeste serie eta serie. La Casa de Papel esen bai, baina bueno, beraiek zuk esan duzun bezala, bei sala bat haiek konkretuki serie horretan ikusi zuten Antena 3 zuen ikusten potentziala, eta zan zuten bueno, jarraituko dugu inbertzioa honekin. Orduan, claro, ja ikusleak Netflixen ez ditu ekoizpen originalak edo originaltasuna pizka bat galdu dute. Oda, lehenengo momentuan agertzen den bezala gauza originala da eta zu hor sartzen zara. Gero ja ez da hain originala, zeren ja lehenengo impresioa galdu dute, eta gainera bestelako esan dudan bezala plataformak bere guda egiten diote. Oda, kuriositate bezala, azken hilabete hauetan ikusi dugu nola guda interesgarri bat planteatu dute plataformen artean, aber ze serie, modako serie izango den udazken honetan. Hau da, HBO ateratzen du La Casa del Dragón, Disney Plus ateratzen du Andor, Prime Video ateratzen du Los Anillos de Poder, eta Netflixen atera du. Ez dakit. Bueno, a ver, Netflix aterasun Marilyn Monroeren pelikula hori, baita ere istripu larria izan duena takillan. Claro, ba hori da Netflixen krisialdia, eta hori da Netflixen kontua. Ah, jendea ja ez da millonario. Claro, beren dirua puntu batean sartu, ezin ditu guztietan sartu. Claro, eske azkenean hori da, bueno, izango dugun arazoa urrengo urteetan, ikusiko dugun nola pirateria gora joango dela, gutxi, baina gora joango da, azkenean jendeak ez aukalako plataforma bakoitzan 10 € jartzeko hilabetero. Eta baita ere esan behar da, ez daukate denbora hainbeste gauza ikusteko. Ra. Zu katalogo, portfolio hori guztia, serie bat, denboraldi bat, 20 kapitulo de golpe ateratzen dituzte ordu bakoitzeko, nor dauka hainbeste denbora ikusteko? Ni esan behar dut, nire gauza pertsonala, ikusi duela 3-4 serie Netflixen, adibidez, ikusi dut Cobra Kai, gustatu zaidalako, Prime Videoan ikusi dut The Boys, baita ere, gustatu zaidala, ja está, utzi hor. Eta nire amaren kasuan, adibidez, nire akontua daukala ikusteko, esaten dio momentu bakoitzean, serie hau ikus, utzi, ni pelikula bat bai,
ordu bat, ordu terdi, bi ordu, ba, eta ja, eta kitxo. Baina serie, baina serie bat, ordu bat, beste ordu bat, beste ordu bat, pikutara, pikutara bidutzen dut. Claro. Ba, bueno, azkenean, hori da streaming sektorean gertatuko dena urrengo jabeteetan. Beste gauza bat nueni, bai, gero... Beste kontu bat dago, konkretuki dazonen kasuan, nahiko estazionala izan daitekela. Bai. Hau da, baina kasua... dazon beste arlo batean dago, ja ez dia... Dazon egia da beste arlo batean... arloan, pixkat bakarra dela esan dezakegu, ia bakarra Movistar. Bai, bueno, vale. Bai, baina Movistar kontratatzeko zeako gastua egin behar duzun. Dena den, Movistarrek daukania gauza guztiak ja dazonen daude, ere. Bai, baita ere. Baina nire kasuan, bat formula bukatzen denean, dazoneko arpidetza pikutara joango da, batez ere ez daukadako, hiru hilabeteetan ia 15 € gastatzeko dazonen eserriz ikusteko. Bueno, eskura bai. Dauko eser ikusteko, gainera... Bai, saski baloian Euroligas basaizu claro, estatzen, futbolaren errege kopa, eta bai, eta lau pavos eduki. Bai. Esan behar dut baita ere, bat formula alde batera utzita ez dut asko, baina berri hori, kasu honetan nire ama tenisa gustatzen zaio, eta hori dago Eurosport, eta ez dakizen bat tenis txapelketa ematen dituzte. Bai. Gutxienez, partekatzea, ba... Erabidea ematen dio. Ez da hain ideia txarra enpresentzat haien erabiltzailek zerbitzuak edo arpidetzak partekatzea, baina uste dut haiek ez dutela horrela ikusten. Orduan, arazo bat izango dute urrengo urteetan zerbitzuak eta prezioak mantentzeko. Baina bueno. Guazen beste berri batekin, ordun Borja Zebius hitz egitea nahi duzu kasu honetan. Ba, berriro, ere hitz egingo dugu Elon Musk eta Twitterren arteko gataskari buruz. Gataska, salerosketa bat, gataska bezala, kalifikatzea ojo non gauden, eh? Bueno, erosketa bat bezala zizen, ni eske nire sare soziala fundatuko dut, eta gero ez, eske sare soziala hori erosiko dut, eta gero ez dut erosiko, eta orain zer. Eta horrengo gap. Erosiko du, bai, ez. Ba, Elon Musk eta diruari buruz hitz egiteko, badekizu zein den hitz gakoa, ez da? Bai. Zein da? We're in the money. Tximinoak esan du. Tximinoak esan du. Ba, bai, esen bezala, Elon Musk eta Twitterren arteko kulebroi honetan beste ataltxo bat daukagu, eta konkretuki, esan behar dugu Teslako CEOak sare sozialaren erosketa bertan bera utzi nahi izan zuela bere momentuan, ba, ia tratu hasi zenetik, behin eta berriz esan du bot kopuruak ez zirela oso ondo kalkulatu, eta kudeaketa hori kudeaketa horretaz zela fidatzen, eta bueno, kontratua bertan bera ustea bere aukera zela. Azken movidan se gertatu da. Claro, beste partetik Twitterreko oraingo nagusiek esan dute, a ber, enpresa erosiko duzula esan baduzu eta ez baduzu egingo, ba hemen kontratu bat urratu da, eta konkretuki Delawareko kantzelaritza auzitegira eraman zioten. Hau jakin ondoren, ba bueno, Musk esan du, lasaia, nire dirua emango dizuet eta listo, no me diéis, hau aurrera ara
aurrera eramango dugu. Berri hau jakin ondoren Twitterrek kotizazioa labur gelditu zen aste arte arratsaldean, bueno, berri hori jakin zen aste arte arratsaldean, balio igoera garrantzitsu eta azkar baten ondoren, 42 dolarren dolar arte heldu ziren. Ordun 52. 52 barkatu. Ordun badirudi azkenean akziodunek, Twitterren akziodunek ondo hartu dutela Elon Musken erosketa. Bueno, ni oso alduta era kontu hauek. Egia esan da. Nire ustez Maskek ez du epaitegi batera jun nahi. A ver zer gertatzen den epaitegi horretan. Guk abokatu egazko esaten dugu, vale más un mal acuerdo que un buen pleito. Horria da. Akordio on bat lortzea edo txar bat obertzea, edo akordio bat obertzea lortzea, hobetoa da. Bai, gainera eske, claro, tipo honek ezin du horrelakoak egin, urrengo zentzuan, ezin duzu egun batetik bestera esan, ba, bueno, erosiko duk, kontratua sinatu, o sea, esan nahi baduzu, vale, baina kontratua sinatzen baduzu, hor bete behar batzuk daude, orduan, ez dut ulertzen nire burmuinan, ez da sartzen nolako salerosketa bat egitera behartuko dioten, baina, claro, epaitegian emaitza izan daiteke salerosketa ez egitea, hau da Twitter berea ez izatea eta gainera dirua eman behar ematera behartzea de todas formas. Claro, azkenean kontratua borratu baduzu indemnizazio bat egon behar da eta horrelako diru zenbakiak manaiatzen direnean, en fin, batera doan indemnizazioa egon daiteke. Egia esan da hemen ja denbora bat daramagunak, badakigu gazteleraz bezala matrikula hartuta dago diogu Elon Muskeri, bai. Eta badakigu bera aditua dela gauzak esaten. Bai. Hau da, Elon Musk gauza bat esaten badu, mundua mugitzen da. Elon Musk, horrela esango dut, pentsatzen eta sentitzen dudan bezala, Elon Musk egin duen gauza bakar produktiboa izan da PayPal. Horrela esango dut, osea, eta benetan, PayPaletik, Tesla, bai, automobilen elektrifikazioa irekidu, hori egia da. Egia da, SpaceX ez dakit nola doa. Egia da baita Teslaren kasuan, haiek Hyperloop uste dut porrot handia izan dela, azkenengo urtetan errealitate virtuala bezala da. Ba hori, orduan, SpaceX egia da internet zerbitzua ematen ari duela leku batzutan, eta printzipio zerbitzuan ematen ari dute, eta hori, SpaceXen kasuan objetiboki ni ados nago horrekin. Egia arazo ingurumenerako arazo batzuk sor daitekela horrekin, baina bueno, Teslaren kasuan eske ez dut bat egiten haien ikuspuntuarekin gauza guztiak kotxez mugitzeko, osea, eske joksi, bueno. Es. Osea, kotxea ez da garraio bide bakarra. Dena den, ke saltzaile baita ere baterien hor negozio interesgarri bat dago kotxeen aparte, uste dut baita ere etxeko solar sistemak teilatuan jartzeko, hori baita ere sistema interesgarri, hau da, energia batez ere arlo energetikoan gauza interesgarriak atera ditu. Oi, zein efiziente izan, ja ezin dut iritzia eman, zeren ez ditu frogatu. Baina gutxienez gauza hor energia eta elektrizitate arloan ikusten dituzun berri punteroak bere sinadura daukate. Ondo du gaizki, baina bidea ireki. Hau da, gero ja agian beste bat etortzen da teknika gehiagorekin esan ez bai, ni produktua daukat ja aurrera pauso handi batekin. Ba bueno. Ba bueno, azkenean epaitegi batek ez behartzeko Twitter Elon Musken eskuetan geratuko da. Eta nola geratuko da orain Twitter? Zeintzuk izango dira aldaketa nagusi hoiek? Ez dakigu. Editatzeko botoia azkenean. Editatzeko botoia ordainpekoa. Ai.
diru asko egiten duen enpresa bati buruz ere itzengo dugu. Kasu honetan Google-i buruz. Ze berria! Borja, zergatik, osea, monografikoa pasaden programa bukatu zen. Monografikoa ez da inoiz bukatzen Google-ekin, beti etortzen direlako berri beste bat, eta beste bat, eta beste bat. Eta kasu honetan, Google ez Alphabet en matriz honetan dagoakun YouTube lauka, bai. Premium erabiltzetara mugatzeko esperimentu bat atera zuen, orain dela denbora bat, eta, bueno, esperimentua ban dirudienez ez da oso ondo atera. Bai, horrela da. YouTubeko lauka bideoak ikusi alizateko erabiltzaileek ordaintzera behartzen zituen proba funtzio bat kendu dute. Aste batzuetan, bueno, frogatu zuten lauka bideoak ikusteko premium arpidetza izateko bete behar bezala esartzea. Jende asko kexatu da, esan ez, ba, bueno, ez duela zentzu askorik, abizu mezu hori agertzerakoan, ba, bueno, kritikak egon dira, eta azkenean, mezuak desagertu direnean, Twitterren eskatu diote azalpena YouTubeko akontuari, eta konpainiak esan du, ziurtatu du, esperimentu bat baino zela, eta erabat desaktibatu dela. Erabat. Esan nahi du. Ez dago esperimentu gehiagorik. Azkenean, parte batetik normala da, YouTube Premium saldu nahi dutelako eta bilatzen nahi dute, bai, nola saltzea. Bai, hori da galdera nagusia. Baina zergatik pentsatzen dituzte, bueno, eske, hau betiko guda da, teknologia eta enpresa mota hauetan. Hau da, diruarekin zebatzen duzu gorrino bat balitz bezala, bai, eta erabiltzaile piku oso handi bat dortzen duzunean, monetizatzen saiatu. Ezin duzu hori pentsatu lehenago, gutxienez Google-ekoek ondo pentsatu zuten. Hau da, lehenengo momentuan, ja, zure bilatzaiekin, baseukaten nola mantenduko zuten zerbitzari hoiek. Bai, eta ez, zerbitzu bat aterako dugu, eta nola ordainduko dugu, ez dakigu. Baina, hori, jende pilo bat arpidetza egiten duenean, ja, pentsatuko dugu. Bueno, badakizu, kaso askotan, zerbitzuak eta enpresak martxan jartzen dira, itxaroten horrelako business angel bat agertzea eta enpresa erostea, baino benetan daukaten enpresa planak ez daukate euskarririk. Ke saltzaileak. Elon Musk eta hemen baita aquí hemen Bizkaian edo Euskal Herrian badaukagu baita ere, bai. Mini Elon Musk edo ikasleak eta ingineritza edo informatika edo bestelako ikasketak egiten dituten ikasleak eta startup edo tik motatago, baina batez ere informatika arloan startup muntatzen dituztenak eta ez daukate negozio plana. Beren negozio plana da norbaitek dirua hor mangera batekin sartzea eta horrekin igo eta momentu batean etortzea teknologiko handi bat eta esan nahi duzu Google, baina nahi baduzu esan eBay, Telefónica eta hor erosiko didate eta nire jubilazioa hor. Adibidez, esango dut oso erraz, Espainiarloan La Nevera Roja uste dut izan zen kasu bat, azkenean Just Eat erosi zuena eta gainera beren fundatzaileak diru oso gutxi edo ezer irabazi zuten zeren benefizio horiek joan ziren babesleetzako. Eta hemen Euskadiko kasuan badokago Ticket Biz eBay erosi zuena. Kasu gorenenak. Ni esango eta ni uste gogoratzen duzula Sherpa deitzen zen aplikazio bat baita ere. Ez dut horri buruz hitz egingo. Polemika jo dugu hemen. Ni beste kasu bat jarri nahi nuen zen bere momentuan Pau García Milá nahiko famatu izan egin zela imaginatu zuela ordenagailu virtual bat odeian eta barre eta noske kontzeptu hori hiru urtetan hil zuten Telefonikaren erosketaz medio. Hau da, Telefonika erosi zuen enpresa eta erosi eta bi urtetara zerbitzu
horri buruz esen eser geratzen. Baina, yeah, zero patatero. Yeah. Orduan, horrelakoak egitea, eta grabe, ya Pau García Mira egiten du bere bizita, ba, influencerra izate. Hau da errealitatea. Badakit batzuk ez dutela kontatu nahi, baina hau da konkretuki kasu horretan errealitatea. Nioste dut testu hau ja iruzkindu zenuen orain dela minutu batzuk kontatu zenuen ean YouTubeko premiuma kontua ilabete bat izan zenuela eta kito, eta gur. Ba hori, ez dugu orduan honi buruz gehiago itzengo, ez dudalako etxai gehiagorik nahi, hau esan da guazen berri azkarretara. Berri azkarrak, sarean zehar. Eta ziko gara berri azkarrak, zurekin, Borja? Ba, 100 mega izango ditugu Espainia osoan nabigatzeko. Barkatu, intrahistoria bat egingo dugut oso oso breve. Ez dugu esan nola egingo ditugun berri azkarrak nik txisteak egiten nituerako. Eta bera, irakurri, orduan, betiko dinamikarekin jarraitu. Kontaigu zu, 100 megari buruz. Ekonomia gaietarako eta eraldaketa digitalerako ministerioak Uniko banda zabala programaren bigarren deialdiaren behin-behineko ebazpena argitaratu du eta guztira 50 proiektu eramango dituzte gutxienez 100 megabaitzeko abiadura eramateko ia 728.500 etxe eta enpresa berrira. Esan dugu bigarren deialdia dela, lehenengo deialdian 2021 ebatzi zen 250 milioi euroko laguntzekin eta bigarren honetan ba momentuz 240,6 milioi euro jarri dira hau egiteko. Zuntzari buruz betiko txistea egitea nahi duzu, eh? Guazen urrengoarekin WhatsAppek didaritako mezuek editatzeko aukera emango du. Ez que txistea ja eginda dago. Bai, dirudienez Androiderako WhatsAppen bi bertzio betan egia estatu ahal izan da mezu bat editatzen denean editatuta testua agertuko dela baita ere haren ondoan. Hori da, gure solaskideari eta geure buruari mezua aldatu egin dela adierazteko aplikazioa. Telegram egiten duen gauza berbera, hori esan txistea, orain dela ez dakitzen bat urte. Gauza da, 15 minutu izango ditugula bakarrik editatzeko mezua bidaltzen dikunetik. Ez que zu guztia esan duzu Telegram duela ez dakitzen bat urte ja egiten zuten. Ia zieratik, eh? Eta gainera, asko txarto egin dute hemen, pues segeiago, eske txistea berri berbera da. Eta azkene berri bezala, kesaltzailei buruz hitz egiten, Espainiak zigilu bat sortuko du algoritmoekin gardenak diren enpresentzat. Bueno, Espainiak konkretuki... Ez da Espainiako gobernuak, baizik eta ekonomia digitalaren Espainiako elkartea, 225 konpainia baino gehiago biltzen dituena, arduratuko da gardentasun algoritmikoaren ziurtagiria sortzeaz. Un honetan Espainiako 4 enpresarekin test bat egiten ari dira, Olaluz, Blablacar, Fintonic eta Kabel. Lau startup hoiek aukeratzen dira ba ziurtagiria lortzen den ikusteko algoritmoak definitzeko azaltzeko gai diren komendioak egiteko zein faktore hartzen dituzten kontuan eta profil jakin batzuen arabera prezioa zerbitzuak ibilbideak aldatzen dituzten egiaztatzea da asmoa. Ekiminaen helburua konfiantza eta segurtasuna ematea da. Borja, zu ikusi duzu zein izan diren nire mugimenduak kasu honetan. Urbotila hartu edan, asko edan, arnaz hartu eta esango dizut, bakarrik gauza bat esango dizut, begira, berri azkarrekin bukatzetuko eta serio esango dizut. Aipatu dituzun 4 enpresen artean, benetako zerbitzuak eta benetan enpresa etiko bat bezala kalifikatuko nukena izango litzateke Olaluz. Gauza produktiboak egiten dituztelako eta bainera bere erosleek edo bere kontsumitzaileek zaintzen dituztelako. Beste hiruak, izki de verdad, osea, kesaltzaileak, guztiak kesaltzaileak. Titulol. Eta bai, komentatuko dugun berria esen titulola. Esen, beste gauza bat daukagu nire arridura eta haserre gehiago sorrarazteko hori delako tituloraren oinarri guztia basikoki zeri buruz itxeengo dugu.
familiari buruz etxe egingo du Iñigo. Orain dela geratzen dira pixkat bi labete baino pixkat gehiago gabonetako oporrak etortzeko. Momentu horiek non familia ez hain, bueno, familia urrunarekin batzutan juntatzen zaren momentuak eta norbaitek galdera ez oso onak egiten dutenean, adibidez, noizerako izango duzu neska laguna, mutil laguna, eskonduko zaren, ume bat izango zaren, izango duzun. Izango duzun barkatu ez izan. Ume bat ja izan zan. Ian ez, baina bueno. A ver, o sea, hori... Barkatu, izango duzun, ondo izan da. Ba, beitu, historia honen protagonista, deitzen dela Unmesh Dinda, esplikatu bere YouTubeko akontuan, esplikatu du oso erraza dela berarentzat galdera horiek gertatzen direnean egitea inteligentzia artifizialekin pareja digital bat. Eta bere argazki guztietan, igotzen dituzten argazki guztietan, jartzen du bere pareja digital fake bat. Zergatik ez egiten du hori? Oso galdera horiek ez jasotzeko. A ber, benetan adimen artifiziala daukagun gaur egun daukagun puntuan pertsona bat egitea nahiko erresa da, eta gainera pertsona hori ezaugarriak ematea, adibidez zure harridura gainera jarriko dut irudiarekin. Hau da bere fake a ver ikusten da bai linkean sartuko bidean eta bidean jartzeko ikusteko nola agertzen dan berarekin argazki batean pertsona ez pertsona honek barkatu epa ez dakit pantailan jartzeko aukera daukadan. Bueno, dena den bideoen postprodukzioan jarriko dugu osea Zein da virtuala dena? Mutilla edo neska? Neska bai. Umez dinda da mutilla. Ostia. Oso ondo dinda dago. Oso ondo dinda dago, Gainera, ezaugarri batzuk emateko edo deskribatzeko ze... historia bat edo horrelako bat inventatzeko gaur egun adimen artifizialak badaude gai direna horrelakoak pertsonai bat inventatzeko azken finean. Ordun bukatzeko badakizu zein den azkenengo ja titulol. Bueno, esango dizut gauza bat irudietan irudi agertzen dira berrian iru irudietan pertsona ez da guztiz berdina, eske frogatu ditu hainbat neskalagunekin. Hainbat neska izan ditu tiponek. Ez hain nire amare gustatzen, ba, eskeskatu oraintze bertan bueno, aldatzen dut. Bueno. Tresna honekin badakizu egia da, azkenean, edozein alderdi politikoak esan algo duela bere mitina jendez beteta dagoela. Bueno, onaino, ya, alderdi politiko gaipatzen ditugunean, onaino berrien atala eta onaino titulol hau, eskerrik asko Borja, eta urrango programan berri gehiago zurekin. Horrela izango da, eskerrik asko Iñigo.